Keixo, unai naiz. Keixo, entzu naiz. Eta gaurko hirugarren ariketa ondorengoa dugu. Ni lurrean entzanda jarriko naiz, eta entzo bitartean hemen txiskinean nera albuan zutik jarriko da. Hortaz, ni flexioa jeisten naizenean, entzo nere gainetik salto egingo du. Eta ni flexioan altxatzen naizenean, nere azpitik pasako da zubia izango banintz bezala. Hortaz, baguaz. Prest entzo? Bai. Guaze! Venga! Animo! Guaze nintzo, gainetik ha, venga! Venga! Kroketa! Venga nintzo, gainetik berriz! Venga! Azpitik! Iru oaz! Venga, gainetik! Venga! Oso nintzo nintzo! Ben azbitik ahal! Azkenekua ba! Bale! Animo eta mugitu! Mugitu etxean!